Kaixo, Irati Mitxelena naiz, 24 urte ditut eta donostiarra naiz. Atletismo egiten dut, nire proba luzera jauzia da. Eta niretzat orain arte izan dudan lorpen handiena izan da Europako txapelketan parte hartzea. Luzaketen ondoren, korrika hasi baino lehen, teknika ariketa batzuk egiten ditugu trantsizio moduan, eta hor pixkanaka juten gea geroz eta gehiago korrika egiten eta bukatze dugu ja korrika egiten. Eta behin korrika egin dugunean edo progresio batzuk egin ditugunean ja pasilloan sartzen gea. Eta hor batida moduko batzuk egite ditugu, salto txiki batzuk. Eta ja gorputza prest dakagula sentitze dugunean, hor hasten gea karrera pixkat hartzen eta salto motzak egiten. Eta ja karrera hori luzaten juten gea, salto oso bat egin arte. Lehiaketetan garrantzitsua da nulo markatzen duen marra hortatik gertu egotea, baina zapaldu gabe, ze bestela saltoak ez du balio. Orduan hori asko entrenatze dugu eta txapelketan oso kontzentratuta egon behar gea gertu egoteko, baino zapaldu gabe. Nik animatze dizuet atletismo probatzera, ze esan deten bezala proba desberdin asko daude, orduan seguro aurkitze zuela gustatzen zaizuen bat. Gainera oso giro polita dakagu denon artean, mutilak, neskak eta adin desberdinetako jendeak batera entrenatze dugu, eta orduan kirola egiteaz gain oso ondo pasatze dugu entrenatzen.